Sugona. Tanzuna isi agora spindiona. Hansi sa Sugona. Hau gonagorri da. Galtzagorri elkartearen soinu aventura. Gaur Kutxakultur Klubean gauden Tabakaleran. Gonagorri hau zuzenean grabatu behar degulako. Publikoan Arantzazuko Ama ikastetxeko deberatxe lauko ikasleak. Eta gurekin mailaren bueltan, euren irakurketa esperientziak partekatzeko prest, Maria Zulanda idazlea, Maite Gurrutxaga ilustratzailea, Andere Garabieta batxi bateko ikaslea eta buktubeak egiten dituen neska, eta Urko Urrutiko Etxea EHUko ikaslea, eta baita ere buktube egin zalea. Eskerrik asko den hori hemen egoteagatik. Solasaldiaz gain, betiko eskemari jarraituta, kontaketa bat ere izango dugu gaurkoan, hemen, zuzenean, Oier Gillanek egingo du. Eta kontatuko du amaika kutisi filosofiko liburuaren pasarteren bat. Eta azkenik, etorri diren ikasle hauetako Bik Irati Zama Kolak eta Erik Bladuk liburu gomendio bat egingo digute. Beraz, hasteko prest. Jantziza zugona, bakarrika isilik egingo bezu boi ondona, aiziak azpian diona ze ona. Kaixo denori, Maite, Urko, Andere, kaixo. Mariasun, eskerrik asko hemen egoteagatik. Gaurkoan zuekin egin nahi dugun solasaldiaren ardatza, esan dezagun da, nahi dugu gogoratu zuen irakurle esperientziak, nola egin zineten irakurle, esan dezagun. Eta nunbaitetik ikastearen galdera bat egingo dizuet, Mariasun, zuri, lehenengo. Ze iruditzen zaizu, zure memorian behintzat, zer izan zan lehenengo, hitza ala irudia? Ba, egun onden hori, eh? Ikustet, hasieran, nigan behintzat, eta pentsa zazu ni naizela irudigabeko belaunaldi batekoa. Zan, ere txian, telebista sartu zen amasi urte nitula, gu gerala irratiko kumeak. Baina irratia baino leheno ere nik uste amaren ahotsa eta hitza dago. Hitz horrek dauka gugan sekulako oihartzuna, ez? Nere amak esandako ipuitxoak, bueno, antxumena eta otxoa eta izugarri eragina izan zuten nigan eta pesatzen ume gu guztien gan. Oda, hitzaren lilura hori gero areagotuz joan zen. Eskolan hasi eta nahiz eta erderaz izan eta ba, erakutsi zizkuten gainera denoi poematxo berdinak eta deno generazioko guztiak daukigu bertso guztiak, Margarita, esta linda la mar y el viento, baina horre dibizten, era un rey que tenía un palacio de diamantes, un kiosko de Margarita, eta nire ditzen zen, kiosko de Malakita. Osea, urtetan, ez dut izan, adoririk behiratzeko Malakita zer zen, baina un kiosko de Malakita, nik imaginatzen nuen, ezin nuen. Un rebaño de elefantes, zera, dena, karo, itzan nigan, eta zer izan iken ere Bibliako pasarteak, ezke gure belaunaldian, Bibliako pasarte batzuk izan ziren fantasiasko novelarik politxenak, hor kontatzen zen, orduan nigan izan duen hori hartzuna eta bat, nahiz da oso komik izan, asko irakurri gero komikiak, irudia ere oso importante izan, zinefila izan nahi zen, eta nahi zen horren dikan, baina hitzaren oihartzun hori barrukoan ikusten lehenago dela.
Andere, zuk zer diozu? Beno ba, galdera hau arrautza eta joaren galdera bezalakoa da, apurtu bat zai erantzuten ez. Baina nik irudia lehenengo datorrela esango nuke. Mariana Zunek esan du amaren historioak entzutean hitza garrantzitsua dela, eta bai, egia da. Baina nik amaren historioak entzuten dituenean, eta amamarenak edo aiterenak, irudiak sortzen zitzaizkidan nire irudimenean. Eta hor egun ere irakurtzen dudanean, pelikula moduko bat agertzen zait nire buruan. Eta noski hitzak behar dira irakurtzeko, bestela zer dira liburuak ez, hitzik barik. Baina, nire esango nuke, ba, irudia agertu egin behar dela lehengo, hitza geroago existitzeko. Izan ere, hasiera batean, irudia zegoen bakarrik, unibertsoaren sorreran zegoen hitzik, eta espazioan zegoen guztia irudia zen. Eta azkenean gu, gizakion moduan, irudi horiek ikustean, bestei helarazteko nahietik eta ulertzeko eta interpretatzeko nahietik sortu egin da hitza, eta horretatik noski hizkuntza. Eta horregatik ni uste dut, ba, irakurle moduan, hitza izugarri garrantzitsua dela, baina irudia protagonista dela, azkenean. Bale, bat eta bat. Urko? Bueno, ani, eta nazten txetan, iruditzen izango zala dudabarik. Lehenengo baina bastante deskolok ezte, aman historizena, lazaren memoria purbetein de, bai gauratzen dut txikitan, importantzia asko aukida bila nire etzat, baina nire amon bat aitzitze kontezazki zen historizek. Eta, apurret bastante dudan, no hain ja hitza iruditze, baina egiz eta be, nik be historio horrek kontrazte izin nien, ba, pelikula modu bat be imaginetan edo laburuen, eta ondino irudi bera hori dekote laburuen, kontrazte izin nien, eta ba, nik adibidez txikitan irakurtzen nabe zen liburuen marazkizek be, tarpoal gauratzen tez, adibidez, dinosaurioak pila guztien jatez, eta txikitan liburu erdizek baino gehizago, dinosaurienak ziren, bai asko asko gehizago. Eta hori, dinosaurio danan irudit berdinek altez gogoratu. Orduan, zango neban irudizek bai bekedoela garrantzik gehizago nintzen. Hale, hemen ez dago ez goaz egiaren mila, eh? Ba, esperientziaren mila. Maite, zuritzako? Ba, oso zale zait erantzuten zen, niretzako ere oso gauza organikoa da, bat abestearekin etorri zaizkit, edo alde batetik irudi egon danen nik hitzez osatu ditut, edo alderantziz hitze etorri danen nik irudi osatu ditut, beraz. Uste dut oso txiki nintzenen, sekulako eragina izan du irudik forma askotan konturatzen naiz zen. Berak esaten duen bezala txikitako marrazkik oso gogon dituen bezala, nik ere aitak bazuna adibidez perretxikun gida bat bezala, liburu bat ilustratu perretxikuna, eta pasatzen ditun orduk eta orduk ura begiratzen. Ez nintzen, gai ulertzeko edo irakurtzeko, beraz, begiratzea da, irudie begiratzea zen, eta gero eramaten zitun tenedore bat eta kutsillo bat jatekoa baldin bazan, jateko modukoa, eta buru ezur bat ezin baldin bazan. Eta horrekin janik osatzen nun dena. Osea, nahikoa nun osatzeko errelatoa. Gero, nire liburuekin ere igual irakurtzen ikasi aurretik, ja osatzen ditun edo aman liburuk arkitekturakok edo margolaren liburukin. Zuk sortzen zenun pixkatuz. Hori nik jotzen nuen liburun gana. Gero anaiak eukizu kolekzionatzen oso musika zalea zen, eta erosten zitun disko vinilok. Eta horiek ere eukitzen zuen azal bat, haundien, un irudiek garrantzia haundia hartzen zuen, eta klar, oso txikien nintzen, eta anaiak etziten uzten diska horiek tokadisko zen jartzen. Ezea, ze beretzako zen, ritual oso bat, oso kontuzin beharra zen, ordu. Baina bai uzten ziren, viniloa atera,
azala begiratu berriro sartu, eta horrere nik osatzen nion, nik jartzen dizkion nitzake horri ez. Eta nik ere gogon ditut aitan ipuiek nola txikitan gogorat kontatzen zizkiten eta hitzak ze garrantzitsun behar dien ipuiek kontatzen zizkiteanen eta baina nik osatzen nien, kasu hortan nik osatzen nien irudi, beraz. Eta egon nintzen gauero ipui berdin ezan, beraz, beti zehon. Zeo zer gehiago, apaingarrin bat gehiago etxe hortan nik osan jarriko nien. Eta gero, nera bezaron ere, gogoratzen naiz oso engantzatuta, eskaitza hori da engantzatuta. Egon nintzen bideoklipetara, musika bideoklipetara. Eta horre ere zan, bueno, musika zenun, eta irudi, bueno, sekulako esperimentok egiten ziren irudi aldetik. Eta baita ere garrantzi handia hartu zuen. Eta nik uste gero horrek eraman nahula, ba, nire lanbide eukitzea, eta beste. Eta gero ilustratzaile bezala, ba, hitzei lotuta nao, eta irakurtzea asko gustatzen zait, eta hitzoiei irudie jartzea ikaragarri gustatzen zait. Eta gehienetan hori da nire oinarri, hitza bera edo ideia bat hitzetan. Nahi, bueno, gero ariketa hori egin beharra duke, beraz, bueno. Oso da, organikoa zait, bat eta beste, elkarrekin jute zaizkit gehienetan. Bai, lotut. Bai. Bata ezin esistitu bestea barik. Hori da. Modu batera ez dago banatzerik, ez? Baina galdera honen zentzua pixka bazan zuen biografia, irakurle biografia osatuz bero, ez? Nundik, naiz eta jakin biak elkarrekin doazela, ez? Nik uste idazle baten genesian edo sorreran beti dago hitza, hizkuntza eta arekiko lilura. Nik uste dut, osea, zerbaitik eta nola gustatu dizegu hizkuntza. Eta gelditzen zira erne hitzak zehoi hartzuna dute, nola jotzen dute, nahiz ez ulertu. Ulertzen ez baduzu, hobe. Obe ez beti. Baina ez dira, lilura hori, hizkuntzarekiko lilura. Lenguan ere, hilo batxo txikiarekin ere, esaten duten ez nire antza du, eta oso harro naho. Esan nion nire, txikito! Eta gertitu zizte dana, txikito, eta bi urte terdi dauka. Baina, ja, horren pesatu noen ere gane, horren gane ere, hitza bera izan du, xarma. Eta beste gume batzuetan, ez? Osa, eta oso ondo irutzen zain. Baina hori izan nahi dut, hitzaren, eta lehen hori izan detenian nik erderazko mundua izan nuen txikitan, hitzasko ez genitu nolertzen, kiosko de malaki, eta un gran manto detizu, eta zei zango da hori. Baina, kasi gobeto egurreztan de batzu, ze horrek ematen dizu, jakin mina gutxian ez. Jakin mina edo egon horrela, baina zer pentsa. Bai, ni, oza, egia da, itzik gabe ezin eskoa dela gizaki moduan existitzea, azkenean hitza delako beste espezie guztietatik bereizten gaituena ez. Baina, niretzat, ni idaztea gustatzen zait, noski ez naiz profesionala zu bezala, baina ni idazten dudanean, ba, lehenengo irudi bat agertzen zait. Eta geroago irudi horretatik abiatuz egiten dut istorio bat sortu. Eta nire pilo bat gustatzen zait Harry Potter. Eta J.K. Rowlingek idazleak dio berdinak. Berari, tren batean zioala bere irudimenean agertu egin zitzaion Harry Potteren aurpegia. Eta gero irudi hori erabiliz sortu egin zuen, idatzi egin zuen Harry Potter. Eta niri ba berdinak gertatzen zait. Ba, irudi bat behar dut geroago hitza sortzeko. Egia da, agian batzutan zer etortzen zaizun, ez? Irudi bat etorri alzaizun bezala, batzutan hitz bat ere, hitz baten edo ez ezaguna izateagatik, edo sortzen dizun hitzak berak, bere soinuak, ez? Sortzen duen lilurak, edo nik uste baita hitza eta irudiarera baita dala
norberaren momentua, ez? Aipatu dezunean amaren, ez? Hori iaia itzen ditartez da zehazka, ez? Modu batera umeak eranean nola jasotzen degun, ez? Eta nola batzutan irudien agian hori gaur egun pixkat naiz eta irudi asko jasotzen ditugun, ez dakit alfabetatuta gauden irudiak irakurtzeko, nola baitere, ez? Bai, gure realitatea gaurko ere ez alda gehiagizkoa. Ez alda irudi gehiagi. Kaldera bat da, eh? Ta hizkuntzak honek, be, irudia nola ez dut, definituko eta maitatuko, baina hitzaren poderioa, alduntasun hori ere ez dakite gaur egun esote du, esote dan galdu pizkat. Nik uste hitzak beraiek ere jo ezagun terapietan eta horrela. Zendatu iten dute. Psikoanalisis guztiaren historioan hitza da nagusi. Esan eta zer gertatzen da esatean edo entzutean zure baitan ordena egiten da. Ez dut ezagutzen terapiari non irudia jartzen diran eta irudi horien bide. No, diot nik esateko eta rebindikatzeko hitzaren ahalduntasun hori zer dauka ez denongan, ez denongan, batzuengan, gure baitan, sendatu, orden bat jarri, emozionatu, unkitu hitzak. Eta isildu nahi da, ezen, klaro. Nola nahi den aurreta gazte literatura zari gera hemen ez, eta aurreta gazte literaturaren mundu edo universo horretan irudiak ere aurrekin eta gazte literaturan agian gutxiago, baina azal bat edo beste bat ere liburu batean aldea makala da. Orduan aurrekin konpartitzen ditugun liburuetan gaur egun itzik gabeko albumak ere badaude irudi bidez, ez? Gidoi batekin eta narrazio batekin, ez? Baina itzik gabekoa. Orduan irudiek ere hitz egiten dutela iruditzen zait, ez? Batez ere bai irudi bat bera bakarrik dijoanen, bai hitzei laguntzen dijoanen kontatzen ari zaizu. Ilustrazioa kontatzeko modu bat da. Beraz narrazioa testu bati lagun baldin badijoa narrazioan parte da eta jarraitzen du kontatzen eta ez bit badijoa ere. Nere ustetan, bueno, nik hor ikusten diot potentziala da ni hor saiatzen naiz. Aginka egin eta zen eretzako eskaini dezakeen gauzarik interesarena hori da, ez? Bai irudi asko dago, igual kontatzen duen irudi asko igual ez dago hainbeste. Neri asko gustatzen zitzaiten Isidro Ferrerrek nola definitzen zuen ilustrazioa eta berak esaten zuen ilustrazioa dela lerro arten dagona kontatzea. Bada zeo zer ilustratzaileak intuitzen duna, emozioa jartzen diona eta osatzen laguntzen, osatzen duna edo inkluso irakurketa berri bat proposatuko dizuna. Albumetan sekulako jolasak egiteko aukerak daude, beraz bueno, hor da pixkat, eraikia, ez? Gero, irudiaren beste, karo, hitzak eta irudiak, baina modu batea ere memoriaz ere ari gera, ze, bueno, ba, zuen irakurle esperientziak erreskapatu edo jaso nahi genituen, ez? Adibidez, irudiak zure dinosaurioen irudiak ero bai geratzen dira. Umetako liburuetako irudiak ere ba gogoan izaten ditugu, ez? Bai, ni irakurtzen da esan lehenengo liburu gogoratzen da dutxezenak kendute ikastolakoak, ba Jeronimo Stilton eta Bat bari, nahiko marazki deki zela eta nik uste dut hitze baino gehizau goratzen zela, bastante gehizau. Eta, ba bueno, hori igual irudizek bera bakarrik aldabelako hitze baino gehizau ekspresu uste dut. Azken pinin nire bastante komikizalie zen da.
komik zebai bidabez, bai ebai itze eta bai irudize. Baina komiki baterik kendute irudize, nik uste dut nahiko pobre geratzen dela, eta itze kendute ba, magia hori segitzen, zaukitzen segitzen da bera. Bai, ni gogoratzen naz, txikian nintzenetik, ba, txikian nintzenean, irakurri egin nuela kuento de Navidad, Charles Dickensekoa. Eta ilustrazioz beteta zegoen. Eta gogoratzen naz, ilustrazio horiek, ba, historioa aberastu egiten zuen zituela. Baina noski nik ez diot hitzari boterak egin nahi. Hori ez, mesedez. Ni irakurtzen amorratu naz, eta hitzaz maitek dutan hau. Beraz, Maria Zunek lehen esan duen moduan, hitzak poderio pio bat dute eta erabiltzen jakin egin behar dituzu, baina baita ere, urpek esan duen moduan, irudiak baita ere erabili egin behar dira eta interpretatzen jakin. Adibidez, dinosaurioen edo Jeronimo Stiltonen irudiak oan edukita edo erlako. Eta esaiazu gauza bat, zu irakurle batxi baten zaude eta irakurtzea beti gustatu zaizu. Zer garrapatu zintuen zu, zergatik interesatzen zaizu liburu batekin egotea isiltasunean tarte batez, zer ematen dizu horrek? Ba, niri eskape moduko bat. Azkenean, zure bizitzaz gain beste 11 bizitza bizi aldituzu irakurtzean. Nire familia osoa irakurtzalea amorratuak dira. Eta ondorioz, ba, ni ere, etzen ditugu liburu pilo bat. Eta azkenean, ba, txikitatik ikasi egin dut irakurtzen, irakurtzearen garrantzia. Eta, ba, azkenean, hori, beste bizitza batzuk bizitzeko ahalmena ematen dizute liburuak. Eta zu, Maria, zu? Barkatu, baina nik gauza bat esan nahian, zean, maiteri, nik uste eta ilustrazioa idazle batentzako adibidez dela oso garrantzitsua zen da lehenengo irakurketa. Osea, lehenengo irakurlea ilustratzailea da. Eta oso atentu egon behar du idazleak, haber, nola irakurri duen, zer ulertu du eta zer osatu duen. Alde hortatik, eta gaur egungo aurre eta gazte literaturako moduan, pentsezina da aurrentzako liburu bat ilustraziorik gabe. Baina nik ezagutu nuen, ni nola, oso zaharra naizen, eta dinosaurion garaian bizi izan nintzen, beste aro batean. Ez, hombre, ez. No, prometan. Esan nahi, guk ezagutu genitun liburu soilak. Edizio kaskarra baina kaskarrako, txuzia baina txuziagoa. Tipografia txarrekoa, edizio, nola esan, irudiri gabekoa, eta pasien atu eginen. Hortxe adizioa sortu genuen irakorketarekin, forma horretan. Gaur egun pentsezina da. Segun meak, ja, etxetikan, telebista eta zer esan ikas, mugikorra. Baina nik ezagutu dut bestia, eh? Bestia ezagutu dut, eta ni, erabat, baina erabat enamoratuta, gero enamoratuta egon nahi zen bezala, Tom Sawyerrekin, Tom Sawyerren abenturak. Eta liburu kaskarra guzen, baina nola irakurtzen genuen ze emozioa, ze bizipena, han batez ere Mississippin galduta, uarte batean, txabola bat eginez, eta bat, bost gero, ez dut inun aurkitu, nire Tom Sawyer ez ilustrazio batean, ez pelikuletan, eta indira asko. Pelikula asko, ilustrazioa, eta nire nobilo txikia ez dut inun aurkitu. Eta antzekoa, beste liburu haundi batzuen da nire. Hori, ze hori, irudiri gabeko ipuiak izan direlako, eta nik egin ditu nire ipui, nire irudiak. Baina mundu hori bukatu da, egia da. Hala ere, hor bai bereiztuko nuke gauza bada mugikorraren bat edo pantailen bitartez, ez? Jasotzen dugun irudi uolde hori, nolabait esateko, eta beste alde batetik obra batek jasotzen duen ilustrazioa edo irudia edo
nolabait ere dialogo batean sartzen dana testuarekin, ez? Hor, nik uste eta sekulako obrak egiten ari direla gaur egun, baina barkatu baita ez? Bai, ez uste dut badala testu irakurtzeko modu irudirik gabe, irudiei irakurtzeko modu testurik gabe. Bi norabidetan izan leike eta pixkat zure irakurrean implikazioa eskatzen dut, sortuko da irudie norberana edo osatzen bukatuko duzu. Baina momenturen baten hitzek eta irudiek edo dalako zuk sortu dezulako edo eman zaizulako eta haratago joateko aukera eman zaizulako nubait itzen due. Nik irakurtzen duten enkargu batez iritsi zaiten testu bat. Ni saiatzen naiz testu hori irakurri behin bitan, irutan, lautan eta ez marrazten. Ez naiz jartzen marrazten, ez ezer apuntatzen, ez hitzeri, ez irudieri ez diote ez naiz ariketa hortan jartzen segidan ze. Ez da interesgarri izango. Uzten diot izaten nigan eta gorputzen tokitxo bat itzen diot. Eta igotzen da burura, jeisten da tripatara, gero igotzen da berriz bihotzera, eta momenturen baten sortzen da irudie. Baina nik eskatu gabe. Eta esaten dit, hau da azie eta honek ere emango ditu liburuko gakoa. Eta hortik hasten naiz. Nunbait utzi behar diot tokie bik elkarre egiteko, baina momenturen baten ingo dite elkar. Osea, niretzat, igual nire lanbidea dalako, baina uste denok ere, igual momenturen baten espazio bat emango diola irudiei eta beste bat itzei, baina batera dihoaz. Karo, irakurketak ere daukan gauza liluragarria etako bat ere bada gure buruan sortzen ditugun tozoierrak, pertsonaia, nola aurpegiz jazten ditugun, nola egiten dugun irudiz betetako... Irakurketa literario, ze esperientzia bada. Ez da esperimento bat, ez da txintzietan bezala kauza-efektu. Hau egiten bade, hau gertatuko da. Orduan, eskoletan ere askotan oker gaude edo daude. Esperimento bihurtu nahi dute. Funtzionatu du liburu honek gela batian, bestian ere funtzionatuko du, eta ez da egia. Funtzionatu du ume baten gamen bestian ez, da esperientzia bat. Esperientzia da oso gauza subjetiboa, personala, eta enkontru bat. Eta ez dute denok berdin enkontrori izan behar, batzuk liburu batekin, beste batzukin, eta hortik handator, bat pixkat, zaintasuna, adidez eskolari begira eta bat. Bueno, isilduko nahiz pizkat. Eskolara pasadera, baina ez da esperientzia bat dana. Ez esperimento. Egia da, ala da. Eta esperientzia horrek ere bere momentua izaten du, eta agian gaur irakurtzen dezun liburuak ez zaitu inun ukitzen, eta liburu bera irakurtzen dezu bihar, eta oihartzun ez betetzen zaizu gorputza, ez? Hori ere bada. Urko, amaitzeko zure esaiazu zergatik hasi zinen, bueno, nola harrapatu zintuen zu literatura? Bueno, ni justo Anderen kontran, nire familia zen ez dugu inok irakurtzen, ukiten irakurle ejemplo bakarra igual nire izeko izan da, eta, bueno, ni guzti bat duzela egun baten dinosaurian liburu bat, eta horren zen zen, bueno, dinosaurian liburu gehizak, eta ero, aprobeko beste liburu bat egaz, eta horraz izan, ba, amumak erosten tezen, ba, hori Jeronimo Stilton bat, gizajo baten egunkaria eta hortik engantzen nintzela. Gero Anderek esan dugu Harry Potter usainakola, ba, niretzat uste dugu Harry Potter izen zala oso punto importantea da, esan nire pio dekot guztuko, eta hazin nintzen Harry Potter irakurtzen, ja pasen nintzen benetazko, no, liburu abeste liburu mota batera, keiz hau marraskik itxeo gazta,
hori, nera be literatura purre, eta hortik segi dut, gustuko dekoten liburu mota be, fantasia gaudiz, eta hori. Eta zue bio buktubeak egiten dituzue, egin dituzue. Bai. Alegia, irakurri eta gainera gero komentatu eta sareetan zabaltzen dezue zuen gomendio, komentario. Bai. Bai. Ezkit, azkenean iretzat irakurtzea hain esperientzia zoragarria da konpartitu egin behar dut. Eta ea ba, sortapur batekin ba, besteek baita ere ba, maite mintuko dira. Niri ilusinio pilo bat itzesten, egual nire egiten lankide batek esan txola joe ba horren txeratorako eskatuko zure semiek zure semien bidean agertzen da liburu beba zer interesen zte horre bat pila bat zen ze ondo bueno, ba hemen utziko dugu konpartitu ditugu esperientzia batzuk hitza edo irudia zer dan lehenengo egia da arrautza eta oioa nolabait ere gure gorputz gure buruan usteet eta bihotzean biek ikutzen gaituztela. Hor utziko dugu. Ez dago ezken biltzan egiaren bila eta ez dago egirik aurkitu. Baina solasaldia bai egin dugu. Eskerrik asko eta gero arte. Mila esker. Mila esker. Mila esker. Agur.